Euskalgintzan aritu gara gaur, eta egia esan goizak ere askorako eman du. Baina, bueno, saiatuko naiz labur idea batzuk mahai gaineratzen, bale? Lehenengo agian, bai negula balantze bat, bai azkenea markadena, baina baita ere azkeneko urtetan Euskalgintzaren ingurukoa, eta orokorrean balantzea nahiko gazi-gozoa da, baloratzen delako aurrerapen asko eman ditugula, baina momentu honetan blokeo gora baten gaudela edo inkluso atzeraldi batean gaudela, ez? Orduan, asko aipatzen dugu behin eta berriro bidegurutze baten gaudela, orain dela momentua, hausnarketa planteatzeko, horrelatzeko eta bar, baina bizkat atera da, hortik atera behar gehala eta benetan dagoen indargune horiek guztiak askatu harritugula, ez? Aipatu da ez, Euskaraldian ikusien bezala, badagoela euskaltzale multzo handi bat, gogoekin eta lan egiteko motivazioarekin, eta gu izan margara gai, guzti horri auzpoa eman eta horrela begira jartzeko, ez? Orduan, hortik ateratzeko gogo hori edo. Bigarrenik, igual gehiago estrategiari dagokionan eta bar, bai aipatu da hegemoniaren inguruan edo asko aritu behar gehala, hau da, Euskalgintzaren hurrengo fasearen helburua hegemonia bera lortzea izan behar dela, eta hor dagoela bataia edo. Eta gero bai aipatu da, askotan, hildo berbera behar dugun arren euskaltzale guztiok, tokian tokiko errealitatea oso ezberdina dela, eta horren araberako estrategiak, plantamenduak eta tresnak ere pentsatu behar ditugula datozen urteetan. Tresna hori dagokionean, bai aipatu da, ez daukagula argazki osatu bat, Euskalgintzan argazki osatu bat, norberak bere tokian tokikoa ezagutzen du eta bere ehundoko herrietakoa, eskualetakoa, baina Euskal Herri osoko Euskalgintzako argazki bat falta zaigula, eta hori behar-beharrezkoa daukagula eztabaida hau emateko. Eta gero aipatu da, lan lerro asko izan ditzakegula dozen urteetan, baina 3 nagusi landu behar ditugula. Lehenengoa pedagogia edo eremu berriak irabazten joatearen karrila, bigarrena gehiago protestari lotuagoa edo gatazkari gehiago lotuagoa eta konfrontazioari lotuagoa, hori bigarrena, eta hirugarrena borroka ideologikoari dagokiona edo pixka bat norabidea markatzea begirakoa eta hori guztia, eta hor bai sortuk eta ezker abertzaleak paper garrantzitsua daukatela hirugarren horretan. Gero beste bi aipamen, aipatu da, eremu pribatua askotan alde batera uzten dugula Euskalgintzan, asko hitzaiten dugula herrigintza, eremu publikoaz, baina gutxi hitzaiten dena eremu pribatuaz, eta hor, bai sindikatuek eta langileo daukagula lan bat ere, eremu pribatua euskalduntzari begira, eta aldi beran ere hitz egin da instituzioen inguruan, EH Bildu gobernatzen ari den instituzioetan, gai izan behar gela politika ausartakoak egiteko eta urratsak emateko aurrera begira. Eta laugarren idea izan da gehiago prozesu independentistari lotuta, eta hor aipatu da, askotan esan dugun berdina, estatu batek ez duela euskara salbatuko, baina prozesu independentista eta berreuskalduntzea elkarri eskutik lotuta ikusten ditugula eta irudikatzen ditugula, eta berezkoa izango dela bata bestearentzat eta bestea batarentzat. Eta amaitzeko esatea hori, gaur gogoeta estrategikoaren abiapuntua jarri dugula, egia esan oso paroa izan da goiza, eta hemendik eta dozen hilabeteetan, ez da berrekin jarrituko dugula, guztio zoretak gonbiatuta, eta printzipio asmoa dela, udazkenean egingo den plaza hutsean amaitzea bizkat, eztabaida edo gogoetago, bale? Orduan bai.